Mendian, pentseak arrunterreak, hori kolore, ardiak eskuinta ezkerri bilki bazkaren bila. Jean-François Irrigaray bankako laborariak ez zuen sekulan olakorik ikusi. Gaurko ergana zuten, ikusten duzin bezala, hor zantzka idu, ez du sartzen, sortaratzu hastentu, ez du sartzen. Uda guzizazleak baigorriko holandoiko mendirat ekartzen ditu bere ardiak, baina aurten ez dute kasik deus jateko. Ikusten duzin bezala, denak errea dira, ondoan gainean, eta ura subur, eta... Batut ono irutan hori bat gelditzen direnak, horik sartuko toetxat hori aste honetan. Gihilea eta dira, kurria biatea dira, baska freskoan txeka, urare ez dute beti ura eraten, eta beharkutu sartu, kase hastema dira gero hilaurzen. Idortea zainitz sufritzen du aldudeko ibarrak, hainbestera inonun Jean-Françoak lehen aldikotz aurten hartaldearen parte bat barnean atxiki behar izan duen. Ez du sekula zautu hori, agorrilean ardiak barnean eta barnetik bazkatu behar. Hoai haigira neuko belajen jaten eta bazkatzu batut sartiak Espainiatike, hasiak gira bazkatzen. Lehen giamezala, maruroski. Bazka, sekulan baino karioago gainera, Luzernaren tona adibidez €1 zemendatu da. FDSOako kideden azlearen zat negua pasatzea ezinezkoa izanen da laguntzari gabe. Uste dut, gornean behar dila zeita atea deia trezorreria ukaiteko laborariak bazkak eusteko, goizau, edo avanzpak goizau, eta gero prise en charge de cotisation sociale ondoko urteko. Ez oiko egoera unen aintzinean laborari batzuek beren tropak salgai ezartzea erabaki dute.